Nik uste dut guk alegin bat egingo dugula berriz ere proiektu nazional eta herritarra erdigunean jartzen, ez? Hau da, gure ustez herri honetan beste jendarte mota bat eraikitzeko edo beste motatako eskubideen oinarritutako jendarte berdintzale bat eraikitzeko bada gauza bat guretzat ezinbestekoa, eta da guzti hori ardaz nazional batean eta proiektu nazional batean egon behar dira kokatuak. Hau da, emakume dituzten arazoak, gazte dituzten arazoak, langile dituzten arazoak eta barrik dituzten arazoak ze markotan dira posible astea gainditzen Euskal Herrian. Eta guk esaten dugu Euskal Herrian, ez estaduan, ez Europan, ez munduan, baita ere, baina esan nahi duguna da gure marko preferentziala eta referentziala gure herria da eta gure nazioa da eta gure aberria da. Eta zentzu horretan uste dugu badela momentu honetan aukera bat aprobetxatu beharko genukena. Eta da, eztabaida bat ireki behar da, nazio eskubideen inguruan, gure estatus nazionalaren inguruan, eta gainera ireki daiteke ikusiko dugu termino nazionaletan. Zeren eta estatu frantsesean, eta ikusteke dago, porque Macron nolabait ere badago posizio osoa reakzionario batean ezkerrari gobernua zemateko, agian posible dugu hemendik aurrera egitea eztabaida bat, ez bakarrik Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, baizik eta baita ere hiru probintzia hauetan, baita ere Nafarroa garaian, eta baita ere Lapurdi basen, Nafarroa eta Xiberuan, nun kokatuko dugun eztabaida bat gure eskubide nazionalen inguruan, ez? Eztabaida hori izango da, segurazki, toki bakoitzean referentzia propioak egiko ditu, baina uste dugu aurtengo kurso politikoak urratsak ekarri behar dituela eszenatoki nazionalean eta eskubide nazionalean eta Euskal Herriaren aitortza nazionalean. Agian horretarako plataformetako bat ere izango da, ba hor, kanpainan, hainbeste aipatu zen autogobernuaren egoera, gogoan dugu ere, 2015 urteko akordio hori, ez dakit, Pedro Sánchezek ere bere garaian hitz egin zuen, Espainiaren, Estatu Espainolaren federalizazioaz, ez dakit, zerbait topaketarik edo egongo da hor, edo demagun beste ponentzia bat beharko zen, edo 2015-ekoa baliagarria da lanean hasteko? Nik uste dut, badirela esperientzia nitz herri honetan baliagarria direnak, eta gero jarri behar direla egungo kontestuan, ez? Baina herri honetan Ibarretxe plana egin zen, herri honetan bere garaian Estatuto Nazionala egin zen, herri honetan Loiolako akordioak egon ziren, herri honetan pasaden ondala urte batzuk akordio bat burutu zen hiru probintzietako parlamentuan, beraz, esperientza baditugu. Eztabaida badazkizkigu zeintzu diren. Herri honetan daramazkigu 150 urte gauza beretaz hitz egiten eta gauza beretsuetaz eztabaidatzen. Baina fera da, Euskal Herria baduela gatazka politiko bat, natura historikoa duena, bi estadukin. Eta Euskal Herria ez dela respetatua nazio bezala horrek esan nahi duen guztiarekin, ez? Nik uste dut, alegin egin behar dela lehenik eta behin euskaldunak gure artean ados jartzeko. Bai? Niretzat hori da lehen urratsa. Hau ez da alderdi baten lana, eta alderdi batek erabaki dezaken gauza bat. Hau da, herri batek nolabait ere martxan jarri behar duen herri proiektu bat. Nik uste lehenik eta behin euskaldunen artean jarri behar garela ados, zer esanik ez abertzaleen artean, kasu honetan arazo nazionalei buruz egiten dugunean eta erreparatzen diogunean eztabaidari, eta gero beste sektore batzu irekia gerora estaduekin negoziatzeko, ez? Aukerak egongo diran, ba aukerak askotan herriak irekitzen ditu, horretan oso importantea dira proposamenak, oso importantea dira akordioak, oso importantea dira aliantza, oso importantea da herri mobilizazioa, baina ni horretan baikorra naiz. Uste dut herri honetan urratsak egongo direla alor nazionalean, noraino helduko dugun edo helduko geran, pues depende zer indar harremana daukagu. Baina uste dut ere pazientziarekin hartu beharreko bide bat dela. Ez da bat batean gertatuko, baina herri honek bide horretan urratsak egin behar ditu. Ezin da geldirik gelditu.